etxien egon ziren, eskurdi osten bizi ziren, gaur egun askatasun etorbidearen hasieran. Etxe zahar bat egon han bizi ziren. Eta berak kontetaban ziren ahotsak eta kanpaiak eta hasi zirenien hainik eta baten fatu abiesa da eskilera. Berari toka bilakon bere gaizta bakatzea, gaizta askoz gaztea da. Eta, hainik eta baten fatu abiesa eskilerak eta sartu zirela zanja bat edo egon zala, geltokia oso gertu egoan, oin etxe bat dago tartean, baina lehen dana zan bat, eta geltoki alboko zanja baten sartu zirela, lehenengo pasada gertago arte, han itxaron nebela, eta lehenengo pasada amaitu zanean, hainik eta baten joan ziren eskurdira, gitxi gora bera, gaur egongo BBVA alboko eraikinean antza egon zen refugio bat, eta bertan sartu zirela. Eta nik inoz kontatu dut, baina berak bere asaltzeaban, eskurdi zeharkatu ebienien, geratu zala, hainik eta baten, alde batetik bestera, eta ikusi ebala, gorpubi, ikusi bezan, ume bi gorpubi, neska mutilak antza, hilda, burue ebaita. Eta garra bauta garatu dirakoa da, nik eta horretan, ez da sinotik gaur egon geltokitik, Zumalagarri kalera ino. Eta hori antza oso irudi fuertea, antza fuertea izan behar da, eta gerra bauta geratu dirakoa, oso gogoa da, kontetaban, oso era gogorrean kontetaban. Baina bera ere umea zen edo. Bai, 12 bat urte duk esan, bai, 12 tarte horretan, ez.